Aurretik etorri izan prozesu baten amaiera izan zen, eta bertan herriak aukeratu eban Euskal Gobernuari uko egin eutzon herri honetako sektore batek. Lehen esan dudan bezala, 1926 urtean, Espainiako gerraren ondorioz, Euskal Herriak gobernu propio bat lortzea auki eban. Jose Antonio Agirre lehendakari izendatu zen, eta neurri batean, estatu bat bezala funtzionatu ebala, esan beharra dago. Armada bat izan gendun, moneta eta pasaporteak egiteko kapazidade ere bageneukan, eta nazioarteko harremanak eukiteko ahalmena ere bageneukan. Hori estatu txiki bat da. Baina hori 1926an, ez? 1945 urtean, Bigarren Mundu Gerra amaitzen danean, nazioarteko politika aldatu egiten da, ez? Ordura arteko askatasunaren aldeko mugimenduak, batean diktaduraren aurkako politika hori alde batera itxi, eta diktadoreekin, Europan egozan diktadoreekin aliantzak egiten hasiko dira, zeia etxaia ez da izango diktadura horiek. Bapaten aldaketa bat egongo da, izango da komunismoaren aurka joatea, helburua. Eta gerora gerra hotza edo gerra fria ezagutu zana, ez? Orduen, garai horretan, Europan Franco diktadore moduan hartzen zan, eta bapatean, ja ez da diktadorea, ja aliatu bat ere izan daiteke, komunismo horren kontra joateko. Orduan, Espainian errepublikarrak ikusten dabe hor arrisku bat. Ikusten dabe Frankoren frankismoa Espainian legitimatu egin daitekela. Orduan, erabaki bat hartzen dabe. Posizio errepublikarrak alde batera itxi behar dabezala, eta orduan, beste Frankoren aurkako, beste mugimendu batzuekaz paktuak bilatu, Espainian demokrazia bat sortzeko, eta gero hortik, etorriko dira, etorri beharrekoak, ez? Orduan, Euskal Herritar hori zelan afekta guzkun honek. Indalecio Prieto, Mexikotik etorriko zan, Agirregaz entrevista egiteko, ez? Da orduan, bardina esatotxo, Agirre, errepublikarrak, posizio errepublikarrak, demokraziaren alde izten dugu zan moduan, zuek ere, gobernu Euskal, Basko edo Euskal hori alde batera itxi behar dozue, demokratizazio horren alde, ez? Eta hor, nik kepan abitarteri bideoan agertzen den beste pertsona batek, eta lagun batek, esaten da moduan, Agirrek arkiukan hori ezin bala egin, ez? Orduan berak, esaldi mitiko bat, ez esaten da, ez? Herriak eman dit lekuko hau, eta lekuko hori herriari itzuli behar diot. Osea, berak ezin eban defraudatu, herriak jarri ban beraganeko konfiantza hori. Baina, gogoratu Munich 1962an izan zela. 62an, Agirre lehendakaria hil egingo da. Eta hor, bideo hau egiterako momentuan, hor uste dugu ja gobierno horren gainbera etorriko dela. Hor hasten dela, Agirreren eriotzagaz, Agirre esan blokeetan ebana egin batean gobierno hori mantentzea, edo bera esan indarra, eta hiltzen danean ja bere oinordekoak, bapatean, alde batera usten dabe, lortutako estatu edo gobernu hori, eta nahiago dabe Espainiar demokratizazio horren musika edo entzuten hasi dira, eta ez dira entxarto sentitzen hor, eta hor 1981 urtean emango da Unión de Fuerzas Democráticas deiturikoa, eta gero 1982an gaur bideoan ikusiko dugun Munitzeko ituna. Bat amatek, kuriosidade badauka, irakurri bi paktu hauek, eta Baionako pakto bat aurretik emoten dena, eta ikusiko zuezelan gainbehera datorren gure bete beharretan. Osea, ja 1982an, guztiz alde batera guzten da 1986an gure gudariak lortutako indar hori, eta ja, sartzen gara, Espainiar demokrazia lortu behar dela lehengo, eta gero hortik auskalo gure herriak askatasuna lortuko dauela, ez? Baina, zergaitik oin 52 urte pasatu ondoren, zergaitik gogoratu pakto hau, ez? Norbaitek esan daike, hau, memoria historikoa edo badabi sorti batzuk egiten, hauek izango dira historia talde bat, ez. Guk horreaga taldekoak uste dugu Munich 1982 ane pakto harretan oso gaurkotasun handia daukala. Hau da, gaur egun akats bardinak egiten gabiltzala herri honetan. Euren burua gure herriaren lidergo politikotzat daukien horiek, behin eta berriz dabiltza demokratizazio espainola bilatzen.
beti marko demokratiko bat bilatu behar da, Espainia eta Frantziak onartu behar dute gu nazio bat garela, demokrazia lortu lehenengo Madrilek lortu behar dau, eta gero guztion artean, danok batera, lortuko dugu, agian, herri honen askatasuna. Gu justu kontrako uste dugu demokrazia herri honi independentziarekin batera etorriko jakola, eta horregaitik, pakto hau guztiz gaurkoa dalako, nahi izan dugu Euskal Herri osoan emanaldiak emon, eta jendeak ekarpenak eta zuen ideiak jasotzea. Eta beste barik, bideoa jarriko gu, eta amaieran Josebak aklarauko dauz nik txarto esan dakoak edo